Arkakuso bat da uretakoa eta Daphnia magna du izena. Hemen ikusi dezakegu zelan mugitzen dituen hankak, baita ere ikusten dugu begia eta antenak. Mamorro hobeto ikusi nahi duenari lanak errazteko mikroskopioa mugikorrekin bateragarri egin dute. Asteburu honetarako plan paregabea, zientzia etxeko txikientzat Bilboko BBK aretoan. Al mayor sobre todo pues le gusta el tema de la ciencia. En casa también tiene microscopio y demás. Dibertigarria eta interesgarria bere. Ondoan, neurozientziaren gunean, besoaren nerbio bulkadak erabili dituzte jolasteko. Gailu honek bulkadak mezu digital bihurtzen ditu. Seinale digital batekin denetarik egin dezakegu. Piztu ditzakegu argiak, dron bat hegaztea lortu dezakegu, edo bideojolasak jolastu ditzakegu. Beso robotiko bat ere kontrolatu dute. Hemendik juten da nerbio bat, eta nerbio honek ixten du eskua. Beraz, bera eskua itxi nahi duenean, bidaltzen du mezu bat burutik, nerbiotik, eskuraino. Bihar neurozientziaren eta biologia sintetikoaren txanda da. Sarrerak internet bidez eskura daitezke bbkopenscience.com webgunean.